Egunon guztioi, ordezkapenak, Eusko Abertzaleak taldean, Xabier Zeizabarrena ordezkatuko du Lander Ugartemendia jauna, Imanol Gude Juan Luis Iturria, eta EH Bildu taldean, Javier Estebanez Geroa Galarraga, eta Iñaki Agirrezabalaga Garazi Mugerza. Bai? Egunon, eta orain gaizer, bai, osondo. 17/08 zenbakiko akta onartzea laba dagokio, bai, onartuta. Eta bigarren puntua, Zumaiako kalea guztiona da, elkartearen agerraldia, beraien ekimenei buruz hitz egiteko, eta hemen daude Asier López eta Jose Antonio Letamendia. Egunon eta ongi etorri, eta bueno, nahi duztenean zure da hitza. Hola, xeaz? Bai. Hemendik hitz egita, entzuten da, ez? Bai. Bueno, mi esker gu jasotzeagatik eta batez ere EH Bildu eta Podemoseko kidei, beraiek konbiatuta etorri garelako, eta bueno, gurea ekimen txiki bada, ia zen pizkat hau handi geratzen zaigu, baina jorratzen dugun gaia oso universala dela uste dute esan litekela. Gozea baino zarragoa den kontu bate ez dariko gara saiatuko naiz 20 minututan egiten, badakit horrela hasten dien hitzaldi guztiak gero kriston txapa bat ostean, baina benetan saiatuko naiz motz egiten. Gaiak, esan bezala, askorako ematen dulako. Kalea guztiona da, Zumaian adierazpen askatasuna edo adierazpen libreren inguruko, zera bada. Eta bueno, pizkate kokapena egiteko, esaten nun universala zala, gu jorratzen dugun gaia, oso oraingoa delako, baina oso zaharra ere bai. Ez dakit hitzaldia prestatzeko hor topatu dute referentzi polit bat, bere garaian irakurri nuena, ez dakit agian ezagutzen duzuen, da Virgilio Ortega idazle batek egindako liburu bat, palabralogia liburua, gaztelaniazko hitzen jatorria azaltzen dituna, liburu horretan, eta horretarako iturri batzuk erabiltzen ditu. Eta iturri horietako bat da, Kristo ondorengo 76. Urtean, Pompeia, hiria denok ezagutzen duguna, Vesubioren garren azpian geratu zen hiri hori, hiri horretan topatutako milaka eta milaka testu. Eta testu horiek ez ziren, testu horiek ziren pintadak kaletan, pintadak komun publikotan, pintadak margoak dendetan, batzuen etxe aurrean, testu edo esaldi edo aldarrikapen informatiboak, sexualak, politikoak, komertzialak, publizitarioak, oin dela 2000 urte. Topatu dira 1000 testu baino gehiago leku horretan. Hau da, jendea nagusiki dagoen lekuetan mezu bat idaztea edo idei bat jartzea, gozea baino zarragoa da. Gu jendea behar dugu, gizaki soziala gara, eta jendearekin interaktuatu, komunikatu, eta eragin nahi dugu, maila guztietan, eta horretarako, bitartekaririk gabe dakagun leku bakarra espazio publikoa da. Bitartekariak tartean jartzen ditugunean, telebista, komunikabideak, sare sozialak orain, edo beste tresna batzuk erabilita, ja behar da beste prestakuntza bat, askotan dirua, publizitatearen kasuan, beraz horregatik espazio publikoa izan da lehen, orain kalea ditzen dioguna, lehen eta orain, herritarro dakagun gune garrantzitsu eta ezinbestekoa jendearekin aurrez aurre eta zuzenean inongo bitartekaririk gabe gure aldarrikapena, ideiak, mezuak eta abar pasatzeko eta eragiteko. Orduan, gai polemikoa da, inondik inora, argi dago adierazpen askatasunaren mugak non dauden dakienak altxa dezala eskua,
beti horren inguruan hitz egiten hasten garenean, non diren eskubide batzuen hasiera eta non diren amaiera, beti aipatzen da, nire eskubidea amaitzen dela bestearen eskubidea azten den puntu berean. Eta bai, hala izan daiteke, edo hala da, baina hori esatea ez esatea zer gauza bera da. Inork ez dakielako hain zuzen ere zein den muga hori. Eta bueno, gure txikian ere, gauza zehatz batean, ematen du halako azalpen orokor batean, agian pixkat errealitatetik urrun joatea dela, baina azten zaian ikusten Zumaian gertatzen zaiguna, era batera edo bestera, hori da. Adierazpen askatasunaren inguruan hitz egiten hasten denean, beti egon dira, bi jarrera kontra jarri, ez dakit kontra jarri, baina beti azaldu izan direnak. Batetik, sormena piztu eta adierazpen librea sustatzearen bitartez, albokoarekiko errespetua lantzea, proposatzen duen bide bat, alegia ezin baditugu zehazki non diren muga horiek, eginez eta gainera bide sormenaren bidetik saiatu bilatzea albokoarekiko errespetuz, zure mezuak eta aldarrikapenak edo desioak aldarrikatzeko esan dezagun guztiontzat erabilgarra izan daiteken bide bat. Alegia ekinaren ekinez bilatzea non dauden horiek. Eta beste bide bat, eta askotan errepikatu dena, badakigu zein den. Garaian garaiko botere egunetan egon diren pertsonek, oso gutxi batzuk, gainera ikusten badugu historian, non eman diren, esan dezagun debeku, adierazpen askatasunaren inguruko debeku garrantzitsuenak, inoiz ez dira oso adostuak izan, beti izan dira goiti berako erabakiak, eta ez nazaziko historian atzera eginez, baina bada joera bat. Ez dakigun ondo den muga horiek, poterian momentu horretan arautzea tokatzen zaien horiei, erabakitzen dute zintzu diren mugak. Eta muga horiek esartzen dituzte, eta jakina, muga horiek errespetarazteko, gainerako gauzekin egiten den bezala, zigor batzuekin lagunduta esartzen dituzte. Kasu honetan, orain duguna, normalean isunak. Hau egiten baduzu, debekatuta musika zuzenean jotzea, plazan, debekatuta garai batean bezala, euskeraz mintzatzea, plazan, debekatuta banku batean gaizki esertzea, ez dakit noen, debekatuta baloian jolastea, espazio publikoan ikusi ditezkegun debeku moderno horiek, aspalditik datorren kontu bada. Eta gure esan bezala txikia da, baina uste dut hori guztia era batera edo bestera biltzen duela. Abia puntua da, eta horregatik dago argazkitxo hau, eta ja gaian zehatzago sartuz, orain dela bi urte, Zumaian orain arte, eta hemen gainera badago alkate bat, eta agian berak azaldu ezake gero beto, espazio publikoa inguruko araudirik erabilera esan dezagun arautzeko araudirik ez egon, eta ez dago gaur egun. Eta beraz hor zegoena zen, astelenetan eta ostegunetan kaleak eta garbitzen ziren. Garbiketa deitzen badiegu, kalea, kartela, pegatina, pankartak edo zien adierazpen grafiko astelenetan eta ostegunetan garbitzen zen. Eta gainera, ni justo 8 urte da Zumaian bizi naizela, kanpotik etorritakoa, eta hemen Urola kostako jende gehiago baldin badago esan dezala bere iritzia, baina nahiko herri lasaia da. Esan nahi dute Iruñeko alde zaharrean edo Donostiko alde zaharrean edo hiri handi batzutan, edo inkluso zenbait herritan mugimendu asko dagoen herrietan, ikusten da batzutan, badagola kalean presidentzia grafiko handia, kartelpilo bat, pankarta, baina Zumaia ez den horrela, ez da horrela, eta esango nuke gainera Urola kostaren gehiengoa ez dela horrela. Badaude mugimenduak eta daude gauzatxoak leku guztietan bezala, baina inondik inora ez da halako gune bat. Horrekin esan nahi dut, ez egola kalean halako, esan dezagun, behar bat, ondoren etorri zaiguna eta baina salduko duana, hain gogor arautzeko edo debekatzeko. Izan ere 2015ko otsailean, 3 parrafoko prentsa ohar baten bidez, enteratu ginen, orain arte,
Zumaiko herritar guztiok, eta batez ere, Zumaiko talde gehienek, esan nahi dut, antolatuta dagoen jendeak, herri mugimenduak, behitu nahi baldin badaio, basaio. Naturaltasunez egiten zituzten, edo erabiltzen zituzten bideak, debekatuta zeudela. Halako prentsa ohar baten bitartez, Leik era herriko komunikabide, euskarazko herriko komunikabide bada, eta Diario Baskori bidalitako 3 parrafoko ohar baten bitartez, enteratu ginen, hor oso garbi izaten duen bezala, kartel eta pankarta guztiak kentzeko erabaki hartu duela, edo zein delarik hauen eduki, mezu jatorri edo helburua, alegia, aio pelaio. Hor bakarrik aipatzen ditu kartel eta pankarta, baina hori dira pegatinak eta muralak ere, bai, alegia, edo zein adierazpen grafiko. Aurrena, bitxia gintzen, eta horregatik ondoren gu sortu genuen kalea guztiena da. Lehenengoa izan zen, enteratu ginela prentsaren bitartez. Alegia, lehen esan bezala, hain universala eta hainbeste jenderi eragiten dion gai bat izan da, erabaki izan zena, nire ustez, guztiz kontrajarria. Alegia, askotan alako gaia jorratzerakoan garrantzitsuagoa da bidea, ondoren hartzen duzun erabakia baino. Alegia, askoz interesgarriagoa da, alik eta jende gehien parte hartzea, ondoren hartuko duzun erabakian, batez ere, debekutan inori abizatu gabe sartu baino. Eta hori izan zen, herri mugimenduak, herritarrak, eta inkluso oso ez banago, oposizio politikoa ere, prentsaren bitartez, prentsa honen bitartez enteratu ginen. Eta gainera bitxia da, beste zenbait herritan ere gertatu izan delako kontua, ez da Zumaiko kontua dakarrik, adibidez Arrasateko kasu ere oso, sonatu izan zen, ere kriston oposizioa sortu zelako, alako ordenantza edo alako debekuen aurrean, Tolosan ere bai, Bergaran ere zoze izan dute, eta Euskal Herrian zehar, gero agian denbora ematen dugu aipatuko ditugu beste adibide batzuk, baina bai. Baina honen kasuan, oraindik ere, pizkat arraragoa da egora izan ere aurrena debekatu dituzte, eta ondoren adierazi dute ordenantza egitera doazela. Pasatu dira 2 urte, eta ez dago ez ordenantzarik, daudena da debekuak. Zuzenean, egun batetik bestera, gobernuan daudena gehien artean bakarrik hitz egin da, hori erabaki dute, inorekin hitz egin gabe, ez herri mugimendurekin, ez herritarri espaziorik eskaini gabe, prentsa baten bitartez horrela enteratu ginen, eta gainera larriagoa da, eta hor politika egiteko era batekin ere lotuta dago, gai hau ez egon ez da udal programan ere jasota. Eta gaia esaten dudanean da, ez mozal ordenantzaren aplikazioa edo debeku hauen zerrenda. Baizik eta gaia bera ere esen agertzen gaur egun agintean dagoen alderdiaren udal programan. Orduan, horrek ere ja ikusita, gauzak horrela hain azkar eta inorekin kontutan hartu gabe, erabaki direla, eta gainera horretik ez daudela, ez da jasota egingo duzula esateare, ikusten da, beste asmo batzuk ere daudela, ez diela agian, ez dela garbitasuna edo askotan aipatzen da bai turismoa, oso gauza bitxia da, halako debekuak eta aipatzeko turismoa aipatzen da, kanpotik datorrenari herri txukuna eskaini nahi zaiolako. Halako gauzak, ez, herri txukuna. Oso gogorra da entzutea, eta horregatik sortu zen kalea guztiena da, eraso sexisten aurkako pankarta bat gauza zikina dela. Hori izaten nahi zarenean, dena garbitu nahi dituzula, dena kendu nahi dituzula besteek ikusi ez dezaten, porque hori da esaten ari zarena, herri txukuna eskaini nahi dituzula, txukuntasuna zer den, hori oso gogorra da, horretan lanean, eta batez ere tresna horiek bakarrik eskura dituen pertsonentzat. Eraso sexista azaltzen dituen pankarta bat, edo hasi berria den musika taldearen pegatina. Azten ari dena herrian eta pizka bere burua ezagutzera eman nahi duna, edo errefusiatuen egora salatzen duen kartela. Edo guk, zaitzen garen, arte puntu bat sartez, egite ditugu muralak, ez dakit, 1000 adibide jarri litezke. Baina, halako mezuak gizarteari pasatzen zaizkionen, edo erazten zaizkionen, jakin behar da, horren mina egiten dula. Azkenean, jende asko, ordu asko inbertitzen ditula gauza horiek egiten, bere borondate onenarekin, ados egon dala ez, hori beste gai bada.
ni mugimenduan egiten gauza batzukin ados egon naitekeela, ez, baina eskubide osoa onartzen diat. Orduan hori arautu nahi baldin bada, eta batez ere zigortu eta debekatu, berriro diot, ez dut uste hau denik abia puntua, eta ez dut uste hau denik hasiera eta amaiera, porque hau izan da hasiera eta amaiera. Hau dela 2 urte hau izan zen hasiera, eta 2 urte pasata gero, nahiz eta kalea guztietan sortu eta herrian eztabaida bat piztu, egoera iguala jarraitzen du. Egunero, debekatzen edo ezabatzen dituzten adierazpen grafikoro kaletatik. Pizkat luzatzen nahi izenez, joango naiz pizkat zuzenago kale guztionadaren jatorrira, horren arira, kontatu duanaren arira, noski, lehen esan bezala 2 bide daudela. Bide bat da, adierazpen askatasunaren mugak ezartzea eta debeku eta izunekin batera defendatzea edo inposatzea, nahi baldin bada. Eta beste bide bada, eta hori dago gure humiltasun guztiarekin osoz egiten saiatzen ari garena. Jendeari eta herriko herritarrei eta elkartei eta adierazteko gogoa duten pertsonei, ez dute zertan antolatuta egon behar, espazio bat eskintzen. Saiatzen ari gara eta saiatzen gara, orain azaltzen ari naizen idei hauen bueltan, pedagogia lana egiten. Herrian ukatu duten eztabaida bat, ez delako fororik izan, ez delako inongo lekurik izan, honetaz hitz egiteko, guk hartu dugu gure gain eta saiatzen gara praktikaren bitartez, eztabaida hori sustatzen. Jakitun garelako, guk ez dugula konponbidea. Ez dut uste inor konponbidea dakanik esateko, ez, hau horrela da. Hau konpontzen da hemen Zumaian, Australian, edo ez dakinon, hau eta hau egiten. Hori ez dut uste inoiz hain tazito izango denik, inork izango denik hain garbi. Horregatik oso garrantzitsua da bidea, ze bide jartzen diren gai hauen inguruan hitz egiteko. Beraz, hori horren debekuak eta ezarri zituzten momentutik, handi gutxira, jakina, asko harrituta edo azaldututa geratu ginen erabakiarekin eta moldeekin, eta orduan kalea guztiena ditu genuen ekimena sortu genuen, eta horretarako 33 talde, herriko 33 talde eta sindikaturen babesa jaso genuen, hor daude ez ditutenak aipatuko luze joko denukau, baina Comisiones Obreras, SK, ELA, LAF, TS, Huascor, SEI, Astilleros eta GKN enpresa handietako langileak, errefusiatuen harrera taldera, Bertso Eskola, Eskubide Sozialen Karta, Gure Esku Dago, Malen Etxea, Emakume Migratzaileen Elkartea, Natur Taldea, Zumaiako musikaren herrian dauden hainbat eta hainbat talde. Eta eskatzen genuna, eta eskatzen duguna, tamalez, ondoren azalduko dudanez ez delako zentimetro bat, kar bat ere aldatu gora, 2 gauza errazian. Batetik, debekoak bertan bera usteko, debeko eta zigorren bidea, arazoa enkistatzea eta giroa txartzea baino ez duelako ekartzen, historia benta berriz erakutsi digun gizaz. Eta gainera gai hau, eta gai hau Zumaian, berriro diot, ez da hilela bizikoa. Ez da, edo orain erabaki behar dugu 2 hilabetetan, edo hekatonbe bat gertatzen da herrian. Ez dagoen arazorik eta ez dago arazo larririk, gehiago, arazoa ditu bat daiteke, sortu dute debekuek, eta horren aurren sortutako giroa. Baina ez da hilela bizikoa eta beraz, horregatik aipatzen dut, patxadaz jorratu daiteke. Hartu alda, ez dakit, urte bete, edo urte erdi, honetaz, alik eta jende gehien eta alik eta eragile gehien parte hartze bermatuko den prozesu baten. Hori da, eskatzen genuen lehenengoa eta bigarrena, oso lotuta, espazio publikoa guztion eremua denez, denok parte hartu behar dugula, denok izan behar dugula hitza eta arabekea. Denok esan nahi duen orok. Eta horretarako, eztabaida zigorretan oinarritu beharrean, egiazko parte hartze prozesu irekia, eta proaktiboa, alek eta jende gehien parte hartzeko baliabideak jartzea. Eta, egoera pizka esan dizuet ez dela aldatu, orain arte, debekuak jarri zienetik,
Egin izan da, alegia, herrian eztabaida sortu baldin bada ere, ondoren ikusiko ditugun adibide batzuen arabera, gelditu eta pizkat eztabaida berplanteatu eta patxada sartu hartu beharrean, ematen du asteleratu egin dela, gotortu egin dela egoera. Agian ez delako estilatzen gaur egungo politika gintzan, behin erabaki bat hartuta atzera egitea, nik ez dakit, batzutan zaila egiten zaitu ulertzea zergatik halako gai, hau bezalako gai baten halako gotortzen maila dagoen, zergatik ez den hau lasaiago hartzen eta naturaltasunez hartzen, baina realitatea da, hasieratik, hau sortu zenean, kalea guztiona da lanean edo pizkate eztabaida sortzen hasi zenean, jaso genuen lehenengo izan zen ezikusiarena. Udalaren partetik, are gehiago, alkatearekin izan genuen lehendabiziko harremana, Radio Euskadiren bitartez zen, 7 hilabete eta gero, elkarrizketa baten bitartez, elkarrizketa publikoa irratean bitartez. Edo, bilera hau ere bada nahiko adierazgarria. Zumaiko zinegotzi bat ere badakau mailan. Eta bain arte ez dugu bererekin hitz egiteko aukerarik izan, inkluso kalean egon izan gara, baina ez dugu hitz egin gaiari buruz eta talde politiko baten ordezkaria izan da, ez dakit. Da oso goera batzutan surrealista egiten zaidana, badakit ez dela hilala biziko gai bat, ez dela mundua bukatuko bihar, baina bai bada herrian bizire dagoen gai bat, eta uste dut parte hartzea, gardentasuna, talako gaiak bolo-bolo, politikarien aldetik erabiltzen diren gizan, uste dut horiek ezin direla bakarrik, lelo gutxetan geratu eta egunerakotasunean gauza txikietan ere, hau txiki baldin bada, ez dakit, erakutsi behar dela hori ere jarrera hori. Eta urtebete baino gehiago pasazenean debekuen ostean, zirriborra aurkeztu zuen, ordenantzaren zirriborra aurkeztu zuen udalak, zirriborroa, ordenantza hori da, Estatu Espainolean, Espainiako Estatuan, Real Federación de Municipios y Provincias, uste dut deitzen dela, gehien bat PPren esku egondan, elkarte bat, biltzen diren Estatu Espainolako irri eta hiri batzun ordezkariak, hortik ateratako proposamen bat, hori ondoren erabilikatu izan da, edo erabili izan da beste zenbait herri eta hiritan. Ez du mailan dagoena, edo hemen Euskal Herrian horren moduko ordenantza daudenak nahiko antzekoa dira danak. Dira, arau zerrenda oso bat eta ondoren zigor ekonomiko luze bat. Hori da, orain dela urtebete aurkeztu edo planteatu zuna udalak, aurrena debekuak, urtebete pasa debekuekin, eta ondoren ordenantza, eta ordenantza horretan gainera nahiko bitxia zen, ziren agertzen zigorrak, bakarrik agertzen ziren, debekuak, baina, alde txarra edo hori aurkezteko nahiko itxusia denez, ez dakiz zenba balio duen kartel bat jartzea orain, edo zenba balio du kartel bat, edo pankarta jartzea, nahiko itxusia denez hori kendu zituzten. Eta egin zuten bilera publiko bat eta bilera pribatu bat. Hori dago hain arte, egon den gune bakarra hortarako. Bilera publiko horretan, ez dakiz zenbat egongo ginen, 50 lagun bilduta, eta denak kritiko mintzu izan ziren. Eta denak esan nahi dut, denak esaten duenean da, denak. Bintzat ahotsa altxatu zuten, edo hitza hartu zuten guztiak, kritiko hartu ziren. Eta bilera pribatu bat ere egin zen, non udaletxe barruan egin zen, ezen publikoa izan, beraiek erabakizu dituzten zeintzu gonbidatu, eta gainera, muralen, kartelen eta pankarten inguruan hitz egiteko, deitu zituztenak hau dira. Pizkat ikus dezazuen nondi joan kontua, jubilatuen elkarte bat, udal arkitektua, EJ eta EH Bilduko ordezkari bana, EJ-ko bi, merkatarien elkartea, ostalarien elkartea eta inmobiliaria bateko enpresari bat, burua. Eta gu, kalea guztiena dako kide bat joten ez zuten. Hoiek erabaki behar zuten, zirriborrotik, alegia, esarritako debekoak, beraie bakarrik esarritako debekoak oinarrituta, horretatik abiatuta, ondoren, horren moldaketak, alegia, abiapuntua hori izan, hori ez dagoen eztabaidatzerik, eta ondoren bereik idatzitako zirriborroaren gaineko, nabardurak, alegia,
Guk horregatik izan genuen, hau ezin dela lau pareten artean geratu, hau izan behar du eztabaida publiko bat, guk ez dugula inor ordezkatzen, osea, gu eramakiten dituzten ara, suposatuz, 33 elkarte edo sindikatuek ordezkatuko genitulakoan, baina jakina, guk ez badakigu gure artean iritzi ezberdinak egon daitezke gai oso zabala delako, pentsa enbeste elkarte biltzea, ez du zentzurik, eta gainera, alik eta iritzi gehien egotea, hobe da, beraz ez zuela zentzurik. Izkutaketan egindako gauza baten bitartez hau konpondu nahi izatean, edo eta are gutxiago, debekuak ez baian jarri gabe, porque orduan hitz egiten hori garena da, gure buruari edo guri jarriko dizkigu zuen izunak guk geuk ere eztabaidatzea, osea, san pizkate surrealista. Eta horregatik, bilera bat egin zen, eta azkena. Guk ez genuelako parte hartuko esan genuenez, hor geratu zen. Eta, bueno, pizkaldu usatu nahi zenez ez ditu adibide egian zehatza jarriko, gero agian itzen dezakegu zehatzago, eta amaitzeko, agian gu zertan oinarritu garen edo zer egin dugun. Bueno, gu bidea zin izan daiteken, praktikaren bitartez erakusten saiatu izan gara, eta, bueno, bintzat zer egin dugun bai erakutsi nahiko nukela, eta gero galderetan taula agian saiatu gaitezke apurtxo bat, gauza zehatzagotan sartzen. Aurren oso garbi genekan debekuen inguruan hitz egitea, eta zigorrak, eta ez da gai polita. Inori zaio gustatzen, horretan inguruan ibili behar izatea, eta beraz, batzutan haserrea sortzen duena, jakina, inori zaio gustatzen izun bat jasotzea, edo 4-5 ordutan zure lana eta inbertitutako mural batean, 12 ordutan kolore marroiz estalita ikustea, 55 aldiz, 53 aldiz. Hostia txarra sortzen aldu. Baina gu bagenekien hori ez genuela bideratu nahi haserretik. Hau oso gauza sortzaia izan behar zula, eta gu gainera egiten dugun honetan ere ondo pasatu nahi genuela. Azkenean kalean eta jendearekin hartu hormanak izatea ezin dela haserretik planteatu, eta horregatik saiatu izan gara beti sormena eta amorea bebai erabiliz, eta beti saiatu izan gara, hau bezalako lelo, beste buelta bat emanez, beti izan gara kontradizioa bilatzen, alegia publizitateri eskio inongo mugari jartzen, dirua baldin badakazu, beti dakazu espazio publikoa zuretzako, eta batzutan alako gauza bitxia gertatzen dira, jartzen duzu pankarta bat, beste pankarta baten alboan, eta zein kendu zuten urrengo gunean. Erantzuna badakizue. Hau bezalako aldarrikapen oinarrizkoetara jo genuen, alegia debekuek dakaten alde txarrena da bitartekoa debekatzen dutela. Mezuak ez dela kontutan hartzen. Alegia, berdin da eraso sexista salatzen dituen kartel bat, eta berdin da xenofobiaren aldeko kartel bat. Dena maila berean kokatzen ditu. Eta hori da pizkate adierazpen askatasunen inguruan hitz egiten ari garena, ezin dena obviatu, ezin dena albo batera utzi. Mezua, eren inguruan hitz egin behar da. Ez bitarteko guztiak, guztiei muga berdina jarri. Hori uste dut ez dela bidea. Eta hori bezala beste asko. Humorea beste buelta bat ematen ere formatoi, saiatu izan gara, agian Euskal Herrian eta gainera oso garai gogorrak eta hemen bizi izan dugun gatazka politiko eta armatu ere bai, askotan jarrera oso gogorrak eta ikusi izan ditugu, eta kalean oso atseginak ez diren formak ere ikusi izan ditugu, eta guk ere nahi genuen hori planteatu. Esaten dugunean adierazpen askatasunen inguruan ibiltzen garenak horrek ez duzan nahi dena balio duela. Ez duzan nahi nik joan aitekela kalera eta edozein gauza egin nire eskubia delako, jakina ez. Hor badaude mugak. Baina bai sustatu nahi dugula ekinez, gauzak eginez eta ahalik eta publikoak izaten gauza horiek, hor ikusten dira, jendeak eginez ikustu ditu zintzu diren mugak. Ni naiz joango ez dakin noren etxe atariran kartel bat jartzera, ez du zentzurik edo ez dakiz zer gauza jartzera ez dakin non. Hori ez da jokoan dagona. Jokoan dagona da, denekin
tabla arrasa egitea eta denak zaku berean jartzea zikintasuna ningunen, hori da jokoen da. Eta horregatik pizka saiatu gara buelta batzuk ematen kontuei. Bideo batzuk eta ekarri ditugu, baina agian ez du merezi orain jartzea. Beti saiatu izan gara, egin izan dugun gauza guztiak, jaigiroan, egunez, ahalik eta jende gehien parte hartzen, eta era alai batean. Zergatik? Ez ikustea nahi dituzten gauza horiek, izan kartela jartzea, izan pakartak egitea, izan muralak egitea, guk hori naturalizatu nahi ditugu eta ez dago inongo arazorik horrekin. Erakusteko, ahalik eta jende gehien parte hartzea saiatu izan gara, horregatik beti bertsoekin lagunduta musika, ez dakizten kontzertu, paiazo, ekimen kultural pilo bat antolatu ditugu, beti sormenarekin lotuta. Eta horrekin lotuta, eta agian horregatik agertu gara Zumaitik kanpoko edabidetan, edo agian hemen egotearen beste puntu bat izan daiteke, Zumaian hain ezaguna edo pizkate herritik kanpo zabaldu den paretaren kontua. Azken batean, horren bitartez erakutsi nahi izan dugulako, edo erakutsi dugulako, eztabaida hau guztia metro karratu oso gutxitan islatu delako nik uste. Eta pareta honetan Erribera kalean dagoenan, hor honezkero 53 mural margotu ditugu, eta 53 mural horiek 12 orduren bueltan ezabatu dituzte danak hurrengo goizian. Hau izan zen egin genuen lehenengoan, jaigiroan egindako muraltxo bat, ez zekan, asmo handirik, egitea eta hor izkina batean, eta nahiko, esan txoko, zut esango iluna, baina ez zela oso polita eta erdigunean egonda, esan genuen goazen horri pizkat beste puntu bat ematera, eta horregatik izan zen. Baina ondoren, azkar zentzuratu zutenez, hori bilakatu da pizkat kontu honen guztiaren nolabaiteko ikur. Eta horren ostean, esan bezala, beste urtebete erdian 53 etorri dira, mota eta era guztietakoak, eta beti, arteari puntu bat emanez, edo denbora eskainiz, eta humorea eta aldarrikapen puntuare galdu gabe jakina. Hau ez dugulako pareta, hau bereziki maite dugulako, ezik eta artean dagoen eztabaida plazaratu nahi dugulako. Eta horregatik egiten dugu egunez, atxaldean, ahalik eta jende gehien ikusteko, parte hartzeko, jende pilo bat hor pasatzeakoan laguntzen du, horrek eztabaida sortzen du, batzuei gustatzen zaie, beste batzuei ez, hori da, eztabaida praktikaren bitartez sustatzia ez da. Eta hori bezala, pilo bat daude eta gai eta tematika askoren inguruan. Euskal Herriko zenbait artistekin edo grafiteroekin ere hitz izan dugu, elkarlana sustatzeko, da Zumetari egindako keinu bat, berarekin ere egon hitz egin genuelako. Por supuesto, talde honen atzean, beste talde batzu daude, lehen aipatu ditudan sindikatuak eta beste talde batzu, haiekin batera, egun seinalatutan ere, hau bezala, erasoen arkako, gai konkretuen inguruko zerak egite ditugu, alegia denak ez dira aseptiko, ezik eta saiatzen gara, errealitatean pilpilan dauden gaiak islatzen. Eta hau dira gutxi gora bera daudenak, ez ditugu gauz jarritu, hau nahiko bitxia da, segurazki ezagutuko duzu, edo Donostin zentzuratu zutena, eta gero, inkluso, udalak berak eskatu zuen berriro jartzeko mural hau antigo, no estuen zegoela, ez? Han berreskuratu zen, Google elkartasunez, gai beraren bueltan ibiltzen ginen, margotu genuen igual-iguala paretan, baina Donostikoan dago eta gure aurrengo gunean desagertarazi zuten. Alegia, pilo bat egin ditugu egun hauetan guztietan, eta tematika ezberdinetakoak. Korrika pasatu zenean, hau da, nik uste 53 horien artean niri bihotzeko min handiena bandiana, Manolo Urbieta zauzko, aparte pertsona maitagarri esatez gain artista hutsa sana, eta Zumaiarekin ere lotura handia zuena, bere bihotzaren bere harira eta egindakoa, eta beren eskarire bihali genien, egia esan izan zen. Ni behintzat harritu ninduen hurrengo gunean 12 orduren bueltan hau ere
marroiz ezagatzea. Inkluso behin ja, pizkat, honen surrealismoa puntu surrealista badaka askotan. Ez da lurtar bat etorriko balizte, ikusiko balu hemen bultan gertatzen dena, egia esan parre txiki aterako zitzaion, porque batzutan eko surrealista da egora. Gu baetan esan genuen, bueno, agian edukiengatik dira zentsurak, eta margotu genuen gorriz, eta horrengo gunean berriro zegoen margotuta. Pizkat, hau esan da, egin dugun azkena. Bueno, hau da, egin izan dugun gauzetago bat, agian pizkat ezagunena izan dana. Eta surrealismoa zitzaiten duanean, eta azkenean, pizkat atzean dauden argudioak eta pizkat ikusteko, eta agian horrekin ja maitzen joango gara. Hau da pareta. Pareta pizkat irekita. Alboan ikusten duzuen badaude beste bi pintada da. Horretako gazte batzuen arira uste dute dela, eta hauek atzilotu zituzten, oin dela, ez dakit, hilabete desente. 6-8 hilabete ez dakit. Alegia, 8 hilabete dara matzala alboan dagoen pintada hori, eta bien bitartean hemen, zenbat zabatuko zituzten, 20, minimo. Eta hor dagoen beinat libre, beinat kalean dago, oin dela, ez dakit zenbat urte. Bueno, garbitasuna, txukuntasuna, nik ez dut esaten zer egin behar den hauekin, baina bai ikusten da, bueno, pareta hau da, Zumaia osoan, salbuespenik gabe, goizero, garbitzen den, pareta bakarra. Hori da objektiboa, ez dago beste zer. Hor dago asmo, kasu honetan, politikoa, por supuesto, badakitelako, ez da bai da honek, bueno, kontrasana sortze dituela, baina da bakarra. Hori da objektiboa, ez dago beste zer. Hau da, nik grazia egin zidan Zumaira heldu nintzenean, honek uste dut, nik ez da izan bat urte da askan, atzo egindakoa, baina ja ez da iei ez ikusten. Gupan gotzen dugun paretaren bezalako bat, baina da putetxe baten iragarkia. Hariga, publizitarioa eta hor da gana matza urtiak. Hau da politikoa den pintada ohiko horietako bat, dara matzana gure auzo inguruan dagona, uste dut 2 edo 3 hilabete. Eta hau, udan egindako argazki bada, eta da, bueno, mitiko gaztiak edo euskaloz denbora pasan, baina 7-8 hilabete. Horrekin, esan nahi dudana da, bueno, badagola eztabaida bat herrian, badaudela 2 jarrera, eztabaidaren 2 puntuak planteatzen dituztenak, baina ez dagoela lekurik hori bideratzeko, eta momentuz dagoena da, bueno, alde batek egiten duna, alik eta ikusi ezin pasadadin, bueno, erabaki bat, eta berez atzean dauden ideiak, garbintasuna, txukuntasuna, eta azkenean uste dute bigarren maila batean geratu direla, eta azkenean enkistatu dela kontua, ez zaiolako heldu nahi, orokortasunez, patxadaz, eta alik eta parte hartzean dienerarekin. Zergatik? Bueno, nik hori ez dakit, hori udal gobernuak esan beharko luke, baina uste dut, parte hartze prozesu dakaten alde hona da, ezin duzula kontrolatu emaitza. Aterako dena edo atera daitekena, segurazki ez da izango ez gure gustokoa, eta segurazki ez da ginten daudenen are. Eta orduan, uste dut horri diotela, bueno, ez dakit beldurra, baina ez dutela gogorik gaiago egitea, eta momentuz kontua holaxe dago, eta hemen izilduko nez, bestela luze joko dut, galderetan agian interesgarrego izan daiteke gai konkretuen inguruan hitz egitea, edo... Eskerrik asko, Asier.